Kaixo eta ongitorri danori, hauna, itxuk irratira, hemen Wichita kontrolien. Gaur egun dandana gudu, eta ganera dana gudu orain, kuinen kantak esaten zandauen moduen. Erosketak etxera ekartie eta sinie be etxien gudu ikusi. Repartidore batek txatikue edo zer gauze etxera ekartie. Bebai ufizinen astudun telefonuen kargadora bebai ekartiako eskula etxera. Edo ferreterei batetik, destornillador bat edo beste edo zer gauze bebai ekartie. Plataforma danak guduz, serize danak guduz, pelikule danak guduz okin, egunen baten ikusteko gogue emoten badozkun. Musike guztize bebai gudu okin, sarranatik modernuen araño, disko guztizek, banda guztizek, eta ganera diroson gitxigaitxiki. Inoizen txungo ez dugu zen talde eta artiste guztizek zerrenda edo liste baten guduz okin, talde horrek izenik gehienak be ez dakiguz nortzuk dizen. Festival batera gudu juen, gentie duelakon jakin barik nor dabilen joten edo ze talde dan joten dauen hori. Orain modan dauelako nauri festivalatara zuti da. Esan lehi kontzertu batera bebai jutie, esan lehi bertan disko edo vinilue erostie, naiz eta etxien tokadiskorik esokin arren. Taldien kamiseti bebai gudu okin, eta beste kamiseta hori, eta bestea, eta horre frakadanak, eta ganera merke-merke guduzokin eta ofertatan. Ganera hori be, etxera nonork ekartie gustako lekidazku. Mundue teletienda bat izatilez gura dugu izan, kalie repartidor beteta eta repartidorrek lasterketa zoro baten ibiltzie gustaten dazku. Edo edazku gustaten, bai haulan gudu esatie. Aterik eta atera txofer bat gudu okin, diru gitxigaitxi ganera, edonora eruteko. Eta egun eta ardu guztizetan prezizue merkie izati dakola. Dandana gudu etxetik erosi, eta era berien dendak esarratutie, geure herri eta hiriko bizize esapurtuteko. Dana gudu. Ez garrake jaten, orain gauzek haulan funtsenaten dabilakon. Bueno, edo esan lehi tweet edo instatik zeuser imitxie protestaten. Gaur egun, etxe zurizen transartu dauen nazizen sarietan zeuser idazti eta gero geure kontakto guztizeri bialdutie WhatsApp bidez. Esan lehi Facebooken edo Instagramen kejatie, genozidioek eragin dauen demokrazizek apurtuten dauzen eta buluek libre zirkuleten izten dauen enpresa izuen sarietan protestatie. Hemen eta orain protestatie leko danatan protestaten ibili nahi dogulako, eta eskubide hori okin gure dogulako. Leko guztizetan, ordu guztizetan, berba egin al izatea gura dogulakon. Beti presente egotea gure dogulakon. Naiz eta inoiz benetan presente ez egon arren. Pertsonan ez garan juen kontzerto hori ikusi be gure dogulakon. Naiz eta bertan ez egon arren. Egon ez garan jaizetan egon gure dogulakon. Jan ez doguzan platerak begiz jan gura doguzelakon. Eta inoiz joango ez garan plaizetara edo ondartxatara izterrak busti nahi dogulako. Planeta osue gure mobileko pantaien sartun gure dugu, gure mobile enziklopedia handibet esati bebai gure dugu, edo enziklopedia oso bat sartu gure dogulakon. Robot edo IA batek erantzun danak esatie gura dogulako, zer sentidu behar dodan, nola pentsatu behar dodan, zer erosi behar dodan, amumaren errezeta hori zelan eitzen daun gudotelakon esatie. Dandana euki gura dotelakon. Burotik pasaten dazten dana gudotelakon esan pentsabarik. Dandana disfrute gure dotelakon, eta dandana erakutsi egin behar dotelakon. Dana egin eta dana esan, zuk orain niri ikusten zauzen sare sozial horretan eta nik erabiltzen nauen honetan bebai. Zuk ni ikus nazasun, hauri da bai parodizie, zu eta ni sarietan atrapata gauz. Arrastero handi baten, sare erraldoi baten atrapata dauen arrain txikizek gara. Biharginek itxoten dauen eta herrialde pobriek esklabizeten dabezan plataformenen kontra protesta gura dugu. Gure bizitzak beste batzunak manipuleten dauezen nen kontra. Sortzailiek prekaritatien edo prekarizeten dauzenen kontra. Botuek edo boskaketak
manipuleten dabezenen kontra, eta demokraziak apurtzen dabezenen kontra. Pederastia zabaltzen dabenen plataformenen kontra, gizakizen kolorie gaitxik edo generu gaitxik, ezberdintasunek sortzen dauen pertsona, estatu edo erakundeenen kontra. Armamentuan inbertiten dabienen kontra. Gazako genozidioa finantzatzen dabienen kontra. Eta hau dana, plataforma batetik egiten dugu. Inoiz ez dun pentsako gure distopia propioaren kolaboratzaile hain beharrezkuek izango ginenik. Zaretik urteteko bide bakarra zuluek itxie da. Hasi gaitezen danok, dandana ez gure izaten ordu guztizetan. Hasi gaitezen ez dandana jakin gura izaten, eta ez dandana esaten denpora guztizen. Hasi gaitezan ez gura izaten, hasi gaitezan gaur, hasi gaitezan orain. Ongitorri Itxuki Irratira.